Bale, hasiko gea saria banatzen, eta gogoratu, bai, saria jasotzera igotzen zeatenean, aukera daukazuela zuen poesia, edo ipuina, edo bertsoa, bai, gurekin partekatzeko, bai, eta nik animatu nahi zaituztet. Bai? Venga, F sailarekin hasiko gara, bai, eta saria banatzen Leire bea, Leire Artola, bai. Orduan, lehenengo saritua, bueno, hasiko gara aipamen sariekin, bai? Aipamen sariak Paul Txintxurreta prosan. Txalo bero bat! Bigarren aipamen saria Xuar Marteles Sánchez. Aurrea! Eta hirugarren aipamen saria Jare Salaberria Zurutuza. Txalo bero bat. Ala, ze besarka da, goxo-goxua, earki. Argazkitxoa, argazkitxoa gero horre izateko. Eta F sailarekin jarraituko dugu, F kategoriarekin. Hirugarren saria, Perretxiko magikoa eta laguntasunaren indarra. Laia Rekondo Apalategi, txalo bero bat. Zorionak, Laia, Perretxiko magikoa, eta laguntasunaren indarra. Historia interesgarria, benetan. Eta bigarren saria. Xune Bastida Aiestaran, lau irrintzilariak. Xune, lau irrintzilariak. Irrintzi bat? Ez? Ez? Hemendik irrintzin bat? Ez tare? Txalo bero bat, Xune! Eta prosan, F kategorian, lehenengo saria, Eki Urteaga Ribera, Eki eta Basoko Altxorra. Zorionak, Eki!